Emazte gazte bat zein aske bizi zen nonbait, bere buruaren jabe ezkate ez sare aurkitzeko asmorik gabe bilatzen zuen norbait. Denen onerako, nor nahi entzuten zuelako, entzuten zuen nor naik. Boza zuen ekipaiak eta bere bizi nahiak erakasten zien zerbait ibilera mantxoan, gaur hemen atzoan, jakintza babes eta humiltasuna altzoan, bere barne mintzoan, arreta ezarriz, onartu zuen irriz behar zuela joan, sartu zen basoan, paisaia lausoan, pausoan, indarrak ta izarrak soan, zuzen biratu, adaskak diratu, senak gidatu, zuen gau osoan. Urrengo goizean berean, Aranun esnatu zen ondartza barean, egunero sortzen gara idatzi zuen arean, ezabatuko etzena urrengo marean, berriz barne deibera ustekabean, segitu behar zuela aurrera, ondartzalde batera, utzi eta kolpera, topatu zen pareta erraldoi baten parean. Bizitzan erregela, saiatzea dela, argi dago bazekiela, 20 metroko traba bat zegoen lekuan, berak ikusi zuen aukera itzela, zango bi eskubi hotz buruta bi hotz eskalatzen, hasi zen horrela, naizta ez egin egan lortu zuen bere eran, inork ez baitzion erran, ezinezkoa zela. Pareta pasata, aldapa jeitxiz, etxe bitxiz egina zen herri batera iritsiz, hasi zen gerturatzen, eta sarreran hilerri txiki bat bazen, haizea ufatzen alde guzietan, baina berak ibili nahi zuen bertan, pasa zuen ateka eta tarteka, begirada pausatzen zuen hilarrietan, lehenean Mikel bizi izan zen 8 urte, pentsatu zuen batzuk zorte txarra dute, bigarrenean anela urte 2 hilabete, pentsatu zuen bizitza ez dago merke, hirugarrenean jon 2 urte 5 egun, pentsatu zuen erio ze krudela dugun, ikusirik zer zuen bere begien bistan, uste zuen maldizio bat bazela erriskan, xoko batean agure bat zegoen, kaiera esku artean ta deus galdetu baino lehen, erantzun zion zula sai neska, ez zaite kezka, maldiziorik ez da hemen, denek jasotzen dugu liburuska bat, 10 urteak bete ondoren, batetik jartzen dugu zergatik zoriontsu garen, bestetik gozamenaren, denbora zein izan den. Izan liteke bidaia urruna, izan liteke zerbait dirauen maitasuna, lagunekin plazerrez pasatako eguna, zu haure gozatuta gozarazi duzuna, horrela deneri datorkigu gogora, pertsona bat noiz egon den gustora, hilarrian gozamenen batura idatziko da, hori baita benetan bizitako denbora. Orduan konturatu zen, hain zuzen, inor ez dela nor nahi, zoriona ondotik pasatzen dela, egon ezkero zai. Agureak errantzion gixan, ezin zela bizi bere batuaren gerizan, hiletzen inorretzela egona bizitzan, ta hain itzil zirela, naizta ez bizi izan. Hor arte bilatzea zen bere helburua, tazkenean atxeman zuen bere burua, ongi ezagutu eta etzen da mutu, segundu bakoitza gozamen bihurtu, azala zimurtu zitzaion bezala, berak ere ala bizitza agurtu, bere hilarrian jartzen omen du, 20 urte 2 egun ta 4 minutu. Lehenago gutxik igaro duten pareta horren beste aldean, hilarri bat dago. Ta bertan jartzen du